Olatuek zauri berri bat ireki dute Bermeoko dikean. Kaimuturreko puntan oraingoan. Badirudi dauden defentsak ez direla nahikoak itsasoaren haserreari eusteko. Bermeon bizilagunen animoak ere ahultzen doaz olatuen kolpeen erritmora. Oso gaizki. Bai, oneri itxaroten eskaregon ametik aurrera baine, dan hartun bidu eta ez dau besterik. Takus kaltegarrizek bai handizek, handizetakuz. Hemen beti pasako da, hau beti pasako da. Portuko tabernetan, dendetan, arrantzaleen lonjetan, barruraino sartu da berriro ura. Gauz komentan, neberi erreintxe, da egurre ikusi bidu zelan dauen. Handitxuko da zura mentien. Laugarren aldiz ja, baina, behintzat dendia itzita gondanez, ja hola ipinitata dana, ure besterik ez. Oin ura atera eta listo. Eta espero dugu ez dela errepikatuko berriro be. Azken aurreko denboraleak dikean egin zituen zuloak estaltzeko jarri ziren blokeak lekuz mugitu zituen urak. Blokak inmini, blokak ekarri itxasuek. Inmini, blokak ekarri. Beti hileko baten biharri. Iluntzeko itsasbehera aprobetxatuz berriro euren tokian jarri zituzten eta harriok euren babeslana bete dute goizeko itsasgoran. Bermeoko hainbat ontzi Bilboko itsasadarreko babesean daude oraindik. Bermeotik Bakiora goaz, Bakioko bizilagun batek grabatutako irudiok ondo erakusten dute itsaso sakarraren ondoren Bizkaiko kostalde osoan bizi izan dena. Getxon ere, antzerako panorama. Esan like ez dekila kalteak, ez dekila zer ikusirik beste alertagaz. Esate baterako, ikusi duzu ezela ondartzak ekarri deusen egurrek eta olak eta ramak eta area baita be pasalikura. Ereagako ondartzak ondartza itxura berreskuratu dezan lanean dabiltza udalde arginek.